Aupa, kaixo, Joko ona podcastean zaude, ongi etorri danoi, ze moduz. Bueno, gure laugarren kapitulua da, bigarren denboraldi honetan gainera badakitzue, berritasun batzu dauzkegula, gonbidatuak, kolaboratzaileak, gero kontatuko dugu hori, baina aurretik, gure neskak, Lore Nekane Bilelabeitia, kaixo. Aupa, Ze moduz. Buscaminas largetan nago, bale? Ez broma da, broma. Buscaminas zanzaz, ja, hasi baino lehen, ja. Eta hola, Salvador. Kaixo. Ze moduz. Ondo, eta zu? Oso ondo gustora. Gaur gainera, gustatzen jat gaia, askorako mongo dau, eta ia kabitzen garen, zen batzutan ez gara kabitzen. Ez daukagu hainbeste denpora, hainbeste gauza esateko. Kareta eta bagatoz. Joko ona. Ainhoa Vitoria, Olat Salvador eta Lore Nekane Bilelabeitia. Gaur arituko gara adinaren samaz. Batzutan gazteegiak sentitzen gara, zerbait edo zenbait kasutan, bestetan zaharregiak. Eta hor emakumeok badaukegu, sama handiagoa, ez harina, kasu honetan handiagoa. Zuek, Lore, Olatz, sentitu duzue adinaren sama hori? A ber, igual 50 urte ditun batek, esango du, tipauza da esaten, baina nik bai. Claro, baiet. 30 urte betetzea bada punto kritiko bat, ze kentzei zute gazte txartela, kentzei izkizute gazte sentitzearen gauza guztiak edo izatearen, eta hori batean pasatzen zea beste zerbait izatera. Txartel beltza. BBK-ko txartel beltza, niri hori eman dozte ja, 26 urte gaz, Hori gogorra da. Hori da, 26-tik 27 pasten zerenean, al cementerio, baltza emoten zuen. Eta azaroan inauzen 27, hori pasaiat. Baina baita niri pasa zait kodigo aldetik ere hasi naizela ez ulertzen gazteago egite dituzten gauza batzuk da esatet, ze zarra naizen espiritu aldetik, ze de repente kanpoan gelditzen nahi naiz. Momentu kritikoa da, 30-reko adin hori, krisian gaz, eta gero gainera, hori, sentitzen ara batzutan gaztegi, beste batzutan zaharregi, gehiagotan zaharregi, gaztegi baino, nire kasuan bintzot, azken aldixen, bai? Baina, hortaz hitz egingo dugu gaur, eta horretarako ekarri dugu gonbidatu berezi bat. Guk aspaldi izaten ginen gainera, badaukagola gogoa bera hemen eukitzeko, eta hemen da. Aitziber Garmendia! Venga, txalba! Aitzi! Kaixo, neska! Zemoduz. Superpozik nahi zuen podcastaren jarraitzailea, eta hemen izatea benetan. Bai, pozpozik. Plazerra guria da, eta gainera, gai honi buruz hitz egitera konbidatu gintxun, ezin jogunean. Nagusi sentidu zara. Bate batek, olatzen gustatzen zuela. Oita zazpi urte dauzka, beha, zesatu naiz. A ber, gisa da. Zesatu nolatzen. Nik ezak izadine. Eta nola hartu dago Aitziberrek adinan samari buruz zer? Eske gainera. Igual pentsauko da, zazara. Gainera, gidoiren batean jartzen zuen. Zahartzaroa. Ez aldau besteik hortan izaitzeko. Baina, zuk sentidu duzu, zama hori? Bai. Noski sentitu dutela, eta gainera zama hori sentitu dut askotan kontrako perspektiba eman nahian, adibidez, nik aurten 40 beteko ditut. Vale. Joli, nire adineko moten zu. Bai, egon nahi hortan. Hombre, hori da, zuri paseta jatzuna baita, gaztea, sentitu ez dakit, baina ikusten zaitxugu eta oso gazte ikusten zaitxugu. Itxura aldetik igual, eman dezakelako, irudi hori ematen detelako askotan. Baina hortara, noa, askotan esaten didaten piropo, kakotxarden jarrekoet, piropoetako bada, ez tezu ematen, ez? Beretan daukadan adina ematea tragikoa balitz bezala, ez? Claro. Eta beti esatet, ez dakit ematen duten, no ez? Ez arpegi horrekin da, beti, eta askotaren antzuten dut, etorri nekin kontxako playera. Eta ikusiko ez du, gorputzak nola bai, askotan erantzuten dion daukan adinari. Ez naiz, 20 urten ituneko Aitziber, eta ez da falta, ez da falta motatzen. Gravitatearen legea. Gravitatearen legea hor da. Eta ni melenita moztuta bai, norbaitxen gainean leket. Baina gravitatearen legea hor da. Eta ez da ze pasatzen, baina karga handia jartzen dio gure buruari. Bai, eta igual emakumeok geixau, ez? Bai. Zigitzen duzkuelako gazteak izatea batetik. Zu oso gaztea zizitzen, eta igual gazteegi sentitu zara noiz baita. Aktore lanetan ikusi zaitxua igual umeegi zerbait iteko. Bai, eta gaur egun ere oraindik falta motatzei dut perfil ezberdinetako emakumeen pertsonaiak. Beti fizikoak beti limitatzen zaitu, aktore balimazia, beti limitatzen zaitu personaje konkretu batzuetara.
Eta ez dut esaten hortik aterako ez naizenik, baina bai batzutan, bueno, eskertuko nuke beste rol batzutan sartzeko aukera. Gainera, 40 urte inbiditzuzu, ez da egite hemendik aurrerakoak bildurra ematen duzun, ze musika munduan bega gertatzen da, baina aktoren munduan emakume heldu asko ari die, salatzen hori, ez? Ez da zela papelak eurentzako, eta ja ez tienez gazteak, eta oin arte gazteak izendakoak sari mordu euki daude, eta bueno, dana oso ondo junda, euren ibilbidea gaztetasun horretan ondo, baina oin helduak diela, de repente, desagertu indie. Bai. Eta hori, zer hileike? Kasu horretan, zuk beldurra dauketzu? Bai, noski auketela beldurra. Noski auketela beldurra, eta gaina, badirudi egia da, adimatetik aurreako emakumeek ez dutela ezer kontatzeko horik, eta eskeritzeit sekulako akatsa dala hori. Askotan lotzen dugu baita ere, gaztetasuna edertasunarekin, badirudi adimatetik aurre edertasunik ez da hola, edertasuna ez egon dara ez da ez pasatzen, baina esan dut gure profesioan gustatu ala ez, pixu, nabarmena du edertasun horrek. Eta bueno, edertasuna esklusiboki gaztetasunarekin lotzen da momentutik, ja hor desabantailan gaude, adimatetik aurreako denok. Orduan, bueno, saiatu barkea hasteko binkulo hori hausten, eta gero edertasunaren necesidade hori ez zorrarazten edo ez sentitzen. Nik sentitzen dut askotan, Nik oain dela gutxi monologo bat egin nun, bakarrizketa bat egin nun, eta hitz egiten nun, nik sortu duten termino berri baten inguruan. Ni askotan sentitzen naiz feminista fake bat naizela. Eta? Orduan, fake minista termino sortu nun. Zanekin amentxatu dut. Claro, Nere zenik buruak zatet. automatikoki Bai, ditu. oso feminista, baina hau bera de joan eskatu itzen hau, eta hau ere bada, eta, esan nahi dut, bai, feminista, baina feminismoak gauza asko besarkatzen ditu, eta, bueno, nahi dut baita ere lasai sentitu nire segurtasun falta bietan, nire bildur horietan, nire kontraesenekin lasai sentitu nahi dut. Eskara egurrezkoak edo brutinezkoak. Claro. Horte esan guri be afekta bitzen duzku, sozietate honetan, zelan ikusten gaituen emakumeak pelikulatan edo, bueno, edo zein espazitan. Bai. Claro, eske somos humanos esaten dana, ezta? Guk be sentitzen dugu zorrek eusek, gure dugu esan, niri bosta jola, ez. Ez zaizu bosta jo, eske hori da, eta hori onartzea ere ja bada pauso handi bat. Bai. Eta onartzeak ere ematen du askatasun sentsazio bat, esaten dezuna, bueno, ez zait bosta jola. Ez da ezer pasatzen, baina goazen horren inguruan pixka bat hausnartzera, zatik eragiten didan hainbeste. Oin dela ez asko Instagramen tipo batek idatzi zian, pribatura, Jaime Fit. Eske nik irakorren hori, esan buf, se maska la tragedia. Osea, eta tipoak esate zidan. Hola, Itziber, mira, te comento, me gusta mucho tu perfil, tal. Mediante unas sencillas pautas yo podría definirte los glúteos, marcarte las abdominales, lau puntu bezala mantxizkiten da. Nik pentsetan, tipo normala da. Osea, egon itzen, a punto erantzuteko, mediante unas sencillas pautas yo podría cerrarte la puta boca. Podría definirte cuando molestas. Exactamente. Eta ez nien erantzun, eta bakizu ze lortuzun tipo harrek, nik benetan nere burua espiluaren aurrean jartzea eta esatea, ostia, hau ikusi du. Osea, tipo bat kar batek hori lortzeko gaitasuna balima dauka, imaginatu zer gertatzen den gizarte oroar patriarkal batean. Osea, kriston boterea dute gugan, eta askotan ez gea konturatzen, baina badute, eta askotan iruditzen izu oso fuertea zehala, eta bazea, baina ez dizula ezer eragingo, eta tipo bakar baten komentario horrek eragiten dizu. Komentario negatiboek askotan kalte gehiago egiten da edo gehiago inporta jaku. Hori da problema, ez? Iritzia ona baldin bada, bueno, iritzia txarra bada, jazta, hortxegaz, eta buelta. Baina, jolin, beste batek esaten dutzuna, eta sasor batek esaten dutzuna, ez dutzu importa, behar, emetik sartuta emetik urte. Bai, teoria badakit. Bai, importateku. Eta batzutan gira eta bestatzen gitxau. Eta batzutan pentsetan du, ez eskula minekin, eta igual aste bete garrenean, akorretan gara horretaz komentariotaz, eta igual bajoia sartzen jatzu. Bai, egia da. Eta seguro nik gaina, Jaime izan ordez emakume bat izan balitz, Txarrao. Txarrago baina erantzun egingo nioke. Ja.
Jaimere irantzuten denun denbora ikartu nahi. Txarra gurotesan, mingia gurotesan, niri mingia, oza, pena emoten dozte. Igual elitzei dake hain erasokorra eroituko emakume baten ahotik etorrita, baina, bai, segurtasun falta hori nire gorputzakiko igual berdin sortaraziko litake. Baina erantzun ingo nioke, noski, errespetu guztiakin. Baina, Jaime, ez. Justo, oindala atal batzuk, indugu berba, aiztatasunari buruz, sororidadea beri buruz, eta kasu honetan be oso berrezkoa da, gure artean ze hau, gizon batek esantzu, baina hau emakumon artean be pastan da, eta guk, beste emaku bateri esatea, mingi jau behiten dugu. Eta jolin, ez iosu inbeste emakume bateri, bastante joskue egunero ez da. Eta hori be garrantzitzu da, baina gure barik be bai esaten guz komentarioak, Bai, gure artean zaindu gaitezen behintzat, baina egia da gero gure artean ere, ni gaizki baliman hau edo umore txarra baliman hau neska batek esaten bait, zer zaude, hilerokoakin? Ez diot burua arrankatzen, baina gizon batek esaten bait, osea, katana pronto dauket. Orduan, askotan egia da igual permisiba gehala gure artean. Bai, baina, bueno... Hori da, tipiko komentario de... Zuk ititzen zu berba, non buruz txarto, eta beran aiztak arrebak edo dinotzu, yo puedo hablar mal de mi hermana. Tú no. Pues, nik esan aldot, déjame que estoy con la regla, nik esan aldot. Zuk ezin dozte zure esan, estás con la regla. Bai, nik esan aldot. Mesutxo bat edanontzako. Eta Emma Thompsonek ondala ez asko, ez dakize zinemaldi edo jaialdin baten zan, eta Emma Thompsonek esan zaben ze gogorra dan, beretzako, zuk esan duzun bezala, ispiroi begira jartia eta gorputza ikustia dan moduan. Eta ariketa horitia, eta esatia, hau guretzako oso gogorra da. Eta iruditu jaten, ariketa hori, eta gero eta denborakin ez, igual gure, komplejo gaixo sartzen die, eta ez dakit. Eta ispiroi begira jartzia, iruditzen jat, ikaragarria. Ez dakit zuen gertatzen jatzuen. Bueno, nik ez daukat arazorik ja onartu den ere gorputza dan bezala, eta jazta. Osa, gero dazkazu egun hobeak eta okerragoak, eta diskidetzen zea mitxelinekin, eta imperfekzioekin, eta bar. Baina gizarteak esaten diguna beste gauza da. Eta komentatu nahi nuna, aztu horretik esan nahi detena, iruditzen zait super ofensiboa eta debekatu beharko zala, krema hauek deitzen dianak antiedad. Antiedad. O sea, que tú no tienes edad. No sé, o sea, azteko hori, antiedad, izango garitz antibejez, gaizki iruituko zitzaidan, baina, ala ere, antiedad, besate, hori ze kontzeptu klase da. Zer da, pause, o sea, en plan, gelitzen, kongelatzen zaitu. O sea, hori nahi dugu, gizarte bezala. Ez que, eskandaloa antia, izango balitz bezala, ez? Urte batetik aurrera, anti. Zentxugu nahi, ez? Terminoa bera ere da. Antiedad. Antiedad. Entzuten deten bakoitzean garatzen ez, como antiedad? Bai, ez dauka inungo zentzik. Hori esan nahi nuen, jazta. Ze ondo esan dezun. Hashtag esan behar nuen. Esan behar nuen, hori da. Hor, adinean kontuakin bez, hartzaroa, baina gaztaroa be, batzutan ez da inerresa bez, eta zuei, ez dakizuei gertatu jatzuen, badau... Zer gazteak ara? Ez dakit zuei gertatu jatzuen. Ni hemen egon. Ez que hora ni neu, Aina, pixkatu la indezu. Aina, etzen horregatik musikariak dielako. Vale, eskerrak, ja. Horti hasi. Musikariak zarie. Eta zuek gazte asezinuten musika munduan, ahontaz hitz egin dugu, baina Ane Lukin abeslariak esaten dau, eta badau hitzan ensotzien elkarrezketa bat, eta titularra da, hau esaten dau, jendeak uste izaten dau, neska gazte bat ez dela erabakitzeko gai. Eta abesti bat atara zauen ahi pekeina izenekua, eta abestia da, nola, Operación Triunfotik urtean, eta nola saiatu ziren bere ibilbide profesionala kontrolatzen, ez? Hori gaztetan gertatzen da, batez ere, zueri, ez hori, baina gertatu jatzue, igual ez izatean errespetatua, igual ez hartzia ontzat, zuekin joz. Baina superoikoa da. Baina gazteegiak zinetelako, edo gaztea. Eta hori, horretzetin jona, eta ondino, bere bai. Emakumeen zete gaitik, eta ganera gaztea,
al cuadrado. Errespetu falta al cuadrado, osea, Batez ere, honek esteko ideari perez. Nire kasuan hori paternalismo ondia. Bai. Utzi hori, nik jarriko dizu. Pereza, jarri jozu besteari. ¿Quieres que te enseñe a recoger cables? Todavía no he recogido, o sea, esta así nasela kable bat batzen, eta ikusi deu, nabilela hor, ez, ondino nas hasi batzen, o sea, naus ikusi txarto batzen kable bat. Eta, ¿quieres que te enseñe cómo se recogen los cables? Edo igual hartzen ¿Quieres que te enseñe cómo se mete un... Eski gaina hor, paternalismo hortatik horrek zen azken bateun. Bai, ostra. Zupaita Gaina dakizu hori. sorpresa. Bai, paternalismo, eski nahi, batagore bat ematen paternalismo, osea, iruditzeit dana denetan okerrena, osea, eski denatan marka okerrena da paternalismoa. Bai, beti da. Esan dezula Jaime Fitena, ikusi nuntula gotxi bideo bat tipo batena, esplikatzen neskei, hilerokoarekin, zein bar zuten, ez dakizeta. Esan, venga, hombre. Ze, mutilu bat. Mutilozko fish bat. Hilerokorik ez zeukana esplikatzen, como zein bar dut, eta esan, venga, osea, ya está, osea, pasadezu ya mansplaining, eta ya jokoa pasadezu. Baina, mind the gap hori ez dugu ikesi. Mind the gap between the train and the platform hori pasegun dugu. Bai, dara pasada. Eta zuek sentidu dozue, naiz eta igual paternalismo hori sentidu, ez, gaztetan. Baina, ondino be bai, Bai. Ondino be bai. Eta hori ondion, igual 50 urtekin bezentituko, ez? Ganera musika munduen, oin bai batzen gara taldeakaz, igual... partaidea taldeko kideak igual ni baino gazte bat direna, baina normalean beti egonaz joten festival baten eta ni gaztena. Oin badago baten bat, baina gehiengoa gondino ni baino nagusia bat dire, eta orduan ja, pues hori, la niña esta. Ja. Que encima por ser mujer, seguro Josu edo Landerrekin gotzola dana, honek esteko ideari Perez, eta por su gara bonita hasta aquí, pa vender. Ja, nik leheno esan barru Que yo desayuno aceitunas, ez? Honek aceituna usatzeitu. Aceitunak edozein momentutan janal dire. Hori, nik ikusi dut, neskau aceituna gozatzen. Bueno, es lo que había, chica. Más bien me entró... Etzamen besteik, aceitunak bekarri. Bueno, gulilla, momentu horretan, segurot, aceitunak. Aceitunak beti da. Bai, ez dut gozaltzen hori, egunero. Baina, armuzu ondo hartu behar da, eta... Detaietxu hori nuken da, kontatu gabe ez dut ditu nahi. Jasta esan behar nuen. Eskerrik asko, itzi berro, jamendik aurrera askotan esango zago, ipatutako azeitunana. Zerregatik. Ez dut eukidot hori, Nik ez. Ez, gure nahi honetan, nera bezarotik heldu izetera edo pasatzen zarenean, nik nauken sentsazioa, ez dakizu gertatu jatzen, bekadun bezala sartzen zara, ez da? Eta orduen, bekaduna naz, ikasten nabil, eta urte asko pasatzen die, eta jarraitzen duzu sentitzen, ostras, igual ja naz bekaduna, igual ja erabakisak hartzen hasi biot, eta horrek, nire kasuan niri bildurra ematen zuztan baita. Zatia, ez da egongo inor hemen zure albuan laguntzen, zukein behar dozu. Eta hori igual, gaztaroak emoten dautzun infantilizazio horrek, hori puskatzeko ordua bada, baina kosta egiten da. Zuek aukidozu hori, sentidu zuen, bekadun izatearen, igual behar hori pixkat babesteko zuen burua. Bueno, nire kasuan, bai lanean, nik psikologia ikasi nun, lizentziatu nintzen, baina ez dinun esan, nintzen ausartzen esatera psikologa nintzela, beti izan. Ni psikologan lizentziatua, lanean hasi, psikologian, horrari naiz, psikologa, psikologa. Eta musikari bezala, berde, musikari nintzen naiz, musikari, musikari, punto. Niri kostaiat esatea, ¿a qué te dedicas? Soy músico. Kosta binat pilo bat. Bat, talde baten joten dut, eta kontzertuko moten duz, claro, sí, pero en qué trabajas, no? Hori betipikoa da, ez da kontutan hartzen, como que no es, ez da la lan bat, edo ez da la ogibide bat, artista izatea, edo zein ambito artistan barruan. Batzuk igual hobeto ikusitxe dauz ez da baina, dana nahiko, alabea datortzu, eta te presento a mi novio, eta zer da, eta artista. No? Tipiko,
Osake, claro, orduen guk be, gure buru ezelan hartuko kontuten musikari moduen. Eta hori urteatan, urtea pasa dire, eta oindala gitxira arte nik ez dute esaten izen musikari nazela. Abioi baten joan, eta estatu batutara uste dut, pues, un montón de información, que pa qué quieren saber, bueno. Galdetegi bat. Eta galdetegi, eta ogi bidea, eta Lander, Chris, zein mingu? Pues, Musiko. musician, ¿no? Ya, sí. Ah, vale. Zuke haitzi behar. Bai, nik antzeko zerbait, bai, igual galdetutakoan da. Bai, karo, nik zuzenbide ikasi nun, arte eszeniko ez gain, eta ez dut sekula esan abokatua izan naizenik, ez dut inoiz aparte lanekin abokatu bezala. Notario despatxu baten nintzen praktikak egiten, eta nire lan nazan, momentu hartan, kliente bat atea orduko, kliente hori imitatzea. Imaginatu. Hori lan politxa bada, Kliente ateatzen da denak, benik hasi nintzen, imitale, eta, pasa non. Qué bueno. Nire lan postua, bulego batetik oso urrun da. Eta ja hor konturatu nintzen, ze hostia egiten nahi zera. Orduako ja, arte eszenikoak esaten euskal, lanean hasitan neon, bai antzerkian da bai telebistan, baina, bueno, zuzenbidea bukatu nahi izan nun. Eta ez dut euki sensazio hori, bekadun izatearen sensazio hori, baina bai gazteena izatearen sensazioa, eta derrepente, atzetik belaunaldi berriak datozela sentitzea. Eta hori bai izan dela momentu batean, nola, ostia. Atzeti datoz, belaunaldi berriak. Eta orokorrean pasoa zaidan zerbait da. Lehengon, proba ginekologiko osakidetzan. Kontako izuet. Azke deitu zidaten. Osakidetzat dizugu, adinaren arabera, ja zuri tokatzea izu, detekzion precoz de cáncer de cuello de útero. Que bien, que planazo. Zurire bai? Neri bai, lasai, bai. Orduan janera ez da oso precoz. Ez que oin hasi... Pasa bintzait dizkat. Ez que oin hasi dire hau biten, eta 25 urtetik gorakoei 3 urtero ingoskue. Así que dator urtean tokaten jatuzta. Nik behan du horrepa hontet, esan barri bat, pues precoz no es, porque ya 29 dauzke. Eta jonitzen proba itea, eta ginekologa supergaztea zan, mineske supergaztea zan, desan, claro, hau ja da, esa fase de la vida, ez? Batzuk esaten dola, leheno beti futbolista ni baino zarragoa zian, eta guain gazteagoa dia, berdin ginekologekin. Ja, leku guztietan, neri pasatzen zaite tabernetan baita eritxeta, jode, eta ni herri bateko izen da, igual tabernaten egon tipiko, taberna horretan, beste izen ordutan, jente gitzi, eta gaztenak gu ginen, ez da, ni eta nire lagunek, eta oin, danak dire kasi danak gazteagoak, eta ez dut ezagutzen inor bezala. ¿Qué ha pasado? Zein momentuten pasada. Ganera, pandemigaz 2 urte pasa dire holan. Eta egon da aldaketa, Bai. Claro, eske 2 urte dietan pertsona horiek loratu india bere etxe barruan. Eso dezu, gaixoak, tio. Segi kalera. Hombre, izan dezatela beraien lekua guai. Begira, ontxe etorriko da, hemengo gaztiana. Badakitze kolaboratzaia hemen Andrea Aramuru daukagula, eta gaztetasun pixkatu bai beharko. Txaloak. Bai, bueno. Guendikan ez teate deitu beste ginekologo... Mikrofonoa behar dozu. Bai, guendikan ez teatela deitu beste ginekologon proba. Bueno, lasai, deitu izu. Esen batuko zuzuk? 24. Asko pentsatu behar izan. Ez berez 25, baina ja sinaiz ez aurreratzen, azaroko naizela. Nintxuko txue, Ja, bai, badaki. Azaro arte. Bueno, ez dauketara zoik. Ze ondo hemen beste behin garela, eta gaurkon, itzen behizuet pixkat, komentatu ez ez, adinekin gravitatek bera itxen dola, ez dakiz zer. Eta nik uste asko atzemateala hoi, tititan, ez da bularretan. Sorpresa. Nik ez hauzketen tetente, baina suposatzen gora, ez tala jungo, ez, tiola. Osea, nik beti esango dut, demorak hila zuritu arte, zimurrek azala ebaki arte, titiek belaunak ukitu arte, eta sabelak potota estali arte. Hemen egon naiz. Txaloak. Bueno, guztioi pasa arte,
Itxaso Bruña gure gaurko proiektu negia, ongo da gure titiontzi eta titilu maitagarrik itxen. Okerraz banaizu kolako bat badezu itxen, ez da? Badet, itxaso zoragarriari esker, etxean titiontzi bat. Eta nola jarri zinen harremanetan berarekin edo? Bera jarri izan erekin harremanetan, gaina azken aldi honetan pasazaize oso kuriosoa eta asko eskartzen detena, hasi nintzen lehenbizi izan inurrirekin kolaborazio batean. Jundan aztien auki ginun gainera, handerak ekerrezamen, izan inurri. Bai, jundan aztien. Ba, hemen nabielako supertraketxo arkatu. Zure merkatu bat den mikrori hola, merkadilloa irekita. Horredan ere estilo adina izango da, bueno, Kongo zea ikastu. Zula xe, gaztea zen. Esaldi hori. Eta hori, eta gero jarraian etorri izan titiontzien Instagrametik kontaktatu ninduten, eta orain dela gutxi beste artista batek, enarak idatzi dit, poltsoak eta egiten ditu, baita ere titien gaia abia puntutzat hartuta, eta politia horitu zait, esan dut, Euskal Herriko titi guztiak zatozte, zatozte, eta nire neurrian, ebaldeten neurrian, hori aurrera teatzeko behar dan bultzadatxoa, nik gustora emango dut, osak, ongi etorriak denak. Bakizu niri zer pasa jaten, itxasok niri idatzi eustan, ze justo nire aiztatxik erragaz ikasi dugu. Edo ikasten da bile, ez dakitu arte derratan. Eta komentestan, eta eman gino eskusen, kriseritan niri kamisetea, eta holako titontziek. Eta, gero, danak iten deuz desberdin, titi desberdinek, tripek, dana tire desberdinek. Eta orduen, bat niretzako eta bat krisentzako. Eta, hor irigen duzen paketeak, eta kuriosena, hartzen duela krisek bat, dice, Lore, son igual que tus tetas. A ver, digo, bai, nahiko antzekoa. Bale, hau zuretzako bestean niretzako. Eta orduen, nire antzekoa diren titiek krisek dekoz. Zau zuret, Krista, las mías pa ti. Ze ona. Zen nipakote hemen. Ikusteko. Kuriosi zen, Zuze horre dazkezu, zurekin. Ikusia dut ezagunero. Ordean krisek nire titiek dekozetzean. Bai, itxen ditxun, titontzi, titilu, baitare txupito baso guztik, diela pertsonalizatuk, diela bakarrak eskuzitzen ditulako, modu jasengarri baten, buztinekin, airen sekatzeanakin eta laben itxendanakin, eta mota piatetako eskaera jasotze ditu, guaitxepeak kontatuko digu, ze motatako eskaera jasotzen ditun gehien bat. Oso enkargo polita jaso daz, emakume pillo bere titiekin bakeak egin deurienak eta oratu nahi izan deurie pieza batean islatuz. Izen dodaz, haurdunaldiak, mastektomiak, tatuajeak, emakume batek abortu bat jasan zuen eta bigarren haurdunaldien titontzi oso politu bat eskatu duztan hortxadar bategaz hori guztia horatzeko. Eta emakumetik gizonarako trantzizioa horatzeko izen dut. Egia esan oso irekia nago enkargu mota guztietara, bardin da kolorea, generoa edo adina. Niretzat importanteena atxien dagoen errealidadea da. Bai, eta behak esan zigun oso garrantzitsua dela, pixkat esan bezala adiskidetzea eta saiatzea ez kabitzen ezarritako tamainoetan, bularretako etan, eta pixkat onartzen ikuste dut hoi adineke hortan launduko dola, ez da, zeratik ni gaztean naizen nenean, guendikan nire bularrakinen ez adiskidetu, dauketiti bat, eta laurden eta bai da, eta beste laurden gutxi bai da. Eta bakit, hoi dala normalena, baina, klaro, nik telebizten ikustetan beste gauza da. Ez que geho, edadeak gauza dauke ona, bik terditan dauz. A ver, ojo, Andrea, hoi mejoratzen jongo bata. Lasai. Bik nora bide bera. Elkartengo dira, geho, terditan. Aurren iritsi mar da, eta ez da lan makala. Bueno, eta itxasok esan zigun, pertsonalki gauza asko ikaste itxula proiektu honi esker. Esa bat egiten dodan bakoitzien, sentitzen dut emakumeak obratzen dodazela. Pertsonalkin niretzat hau oso baliotsua da, ze nire pesen bidez kalean errealidade batzuk jartzen ari naizela sentitzen dut. Gorputzu guztiak edertasunaren kanonekaz bat ez doazela, edertasuna erreala dela, forma eta kolore asko dauzela, eta batez be emakumeren gorputza ez dala objektu sexuala. Bai. Ze interesgarria. Justo
Bueno, parkatu bandera esan. Ez, gizarten lan bat itxen dola honi esker, oso politxe diela, erabilgarri, garbigailun sartzea izango zuela eta guzti hori, eta gainez jasotzen don etekinetako 10% ongintza bideratzeo, bai refuxiatuntzat edo emakumen elkartentzat, orduan, oso proiektu politxe dela eta normalizatu arraukola, baita ere gure tititaz eta hitzeitea. Ez que, apuntata, ordenagailu dituten egona, ez da apuntata egotez milioi eus esateko eta ez dut esan bat berez. Buskamina zen egozareta. Ez bera, justo kuidota apuntata, Madonak, eta oin justo amatata dekot, eta baina Madonak ez dakite aldizkariren baten edo bideoklipen baten edo, agertu zan, topless iten, 56 urtegaz, eta han, gero komentariok esan ziren, zer diten deu emakume honek, horregaz adinegaz topless iten. Hori ezin da adin horregaz. Zin baz, titieri buruz ekarri zunez, hori buruz komentazea. Asko egotez hemen, baina hori justo titieri buruz. Madonan titiek 56 urtegaz jaztire... Bai, adimatet aurrera ezin duzu erakutzu zure gorputza. Ja, gorputza, ez? Piskate... Aktorezen batek esaten zuen, barkatu muztea, esaten zuen... las mujeres también tenemos la manía de cumplir años. Gure errua baletzen. Kapritxo. Ai, bueno, asko ikesteko eta horrelako proiektuekin bagabiz ikesten. Eskerrik asko, Andrea. Ez da zer. Eskerrik asko. Aitzi, mila esker. Superpozik egon naiz. Bai, askar pasada. Baina, etorriko zara horrengoen baita. Baina, berriz ere guzti etorriko naiz zoriona gaina, ze kriston taldea doko zue dana emakume ez osatutakoa. Bai, hori egisa da, Hemen txedaz, esango dugu, Itziar, June eta Susana, hemen txedaz gurekin. Hori ez da beti gertatzen zerbait eta eskertzekoa da. Eta gu oso pozik eurekin gainera eta taldearekin. Horrengoan gaztetasunari buruz. Itzik dugu gaztetasunez lehitza. Baina pixkat urrutik gelditzen. Neskak, zuei eskerrik asko, Salvador eta Lorenek Anebila baitia, mila esker. Eta zuei danoi eskerrik asko, datorren hastien geixau, musu bat. Agur. Gaztea.